Beste batzuetan, non kasuaren marka aditz izenari erantzi beharrean, zuzenean izenari erantzten zaio. Hauxe da, zenbait aditz lokuzioren kasua. Non da Jon? Lanean ari da. Non dira umeak? Igerian ari dira. Non dira guztiak? Lotan daude. Ikusten ari garen egitura, maiz erabiltzen da, jolastu, jokatu, ikasi, hasi eta antzeko zenbait aditzekin ere. Zertan ari zarete, neskak? Partxizean, ez alduz ikusten. Bilagun partxizean, jolasan naiteke zuekin. Bai, baina ez dugu partida berriro hasiko. Ez, ez. Non izan zara orain arte, Koldo? Kuadrilarekin ibili naiz. Ordu bete inguru pasadugu futbolean, eta ondoren saskibaloian beste hainbeste. Nekatuta izango zara? Ez pentsa. Ogitarteko handi bat jandut, eta poliki-poliki etorri naiz. Zenbait esapide eginetan ere, maiz erabiltzen da forma hau gerundioaren ideia adierazteko. Ohar zaitezte, zenbait kasutan, hitza, keta atzizkiaz eraturik dagoela. Berriketa, arineketa, lapurreta. Zer, egun oso eman behar alduzue berriketan? Ez, ez. Nork bota behar du? Zer horrek bota behar duzu? Ongi da. Sei, berriro botako dut. Bost, fitxa bat aterako dut. Ni naiz orain. Lau. Nik uste dut gezurretan ari dela. Hiru. Nik ere hori uste dut. Zertaz ari zarete? Lekamendiri buruz. Sei. Lapur horri buruz, gaixotu nahi alduzue. Bost. Oraintxe izan duzu egia galanta. Lekamendi hori beti dabil lapurretan. Bi. Lau. Txantxetan ere ez genuke izen hori aipatu behar. Bi. Zer dela eta ari zarete lekamendiri buruz? Hainbeste kosta da burutu dugun diseinua erabiltzen ari da. Eta ez digu sentimo bat ere ordaindu. Benetan diozu? Bukatzeko esan behar dizuet, ezezko hainbat esapidetan ere aurki dezakegula ean atzizkiaz osaturiko gerundio hau. Ustekabean harrapatu nauzue. Banekin lapurra zela, baina inondik ere nuen pentsatuko hartaraino iritsiko zenik. Berarekin hitz egingo. Ezin dugu ezertxo ere egin. Lana harin egin genuen. Horregatik, oharkabean, egile eskubideen gaineko agiria egin baino lehen, eraman genion diseinua. Hor dago gakoa, egile eskubiderik ez daukagula. Arraioa, berak ere ez? Berak bai, jakin dugu egile eskubideen bulegora joan dela, gure lana erroldatzeko. Beraz, berea da. Gaiztoa izan behar da gero, eh?